euskal diasporarentzat esanahi berezia du internetek. Etxetik urrun zaudenean berebiziko garrantzia hartzen du jatorrizko kultura eta komunitatearekin harremanetan mantentzeak. Diaspora eta internet uztartzen baditugu, ona emaitza, euskalkultura.com. Gaur egun, immigrazio gunea bada ere, Euskal Herriak emigrazio mugimendua handia izan du duela oso gutxira arte. Emigrazio horren ondorioz, gaur egun Euskal komunitate asko daude munduko hainbat txokotan. Batez ere, Venezuelan, Argentinan, Kuban, Txilen, Mexikon, Kolonbian, Amerikako Estatu Batuetan eta Asiako zenbait lekutan. Komunitate horietan guztietan, Euskal Herriarekiko atxikimendua handia dago oraindik ere. Euskarak, euskal kulturak zein eguneroko gertakizunek jakin mina handia pizten dute diasporan. Gauzak horrela, internetek aukera paregabeak ireki ditu euskal diasporako komunitateak haien artean eta Euskal Herriarekin komunikatzeko. Zubilan horretan dihardu esate baterako euskalkultura.com atariak. Zer da euskalkultura.com? Euskalkultura.com da buletin bat eta aldi berean webgune bat, eta bertan egunero berriak ematen ditugu munduan bizi diren euskaldunei buruz. Munduan dauden euskaldunak gehienetan bildu egiten dira euskaletxetan, eta orduan bai euskaletxen inguruan eta baita aparte ere euskal kultura eremura egiten den, atzerritik egiten den ekarpena hori da guk islatzen dugu. Noiz eta zergaitik sortu zen albistegi hau egiteko ideia? Sortu ginean 2001 urtean sortu ginean interneten, aldez aurretik eduki genuen 1998an hasi ginean buletin, paperezko buletin euskal kultura izena zuenarekin, esan bezala 2001an euskalkultura.com bilakatu ginen eta orduan interneteko jauzi hori eman genuen, eta gure asmoa da alde batetik eta lehenengo eta behin arreta eskaintzen diegu munduko euskaldunei. Hau da, orduan saiatu egiten gara islatzen munduko euskaldunak egiten duten ekarpen hori, beraz lehenengo hartzaileak, esan dezagun, dira munduko euskaldunak, beraz berri ematen dugu, esaterako Argentinako euskaldun bati aipatzen diogu zer dagoen Estatu Batuetan, edo Argentinan, edo Japonian, edo euskaldunak dauden beste tokietan. Aipatzen dugu ere Euskal Herriko berri baita ere, Euskal Herriko kultur berriak ematen ditugu, eta beraz bai atzerriko euskaldunei Euskal Herriko euskaldunen berri ematen diogu, eta baita ere hemengo eta Euskal Herriko, Europako Euskal Herriko euskaldunei kanpoko berri. Nolakoa izan da euskalkultura.comen bilakaera? Esan beharra dago euskal kulturaren alorrean eta Euskal Herriaren alorrean aitzindari edo pionero izan garela. Momentu honetan, bai denboraren hasi ginenean honetan, egia esan, diasporan ere Euskal Etxe askotan ez zegoen ez da argazki makina digitalik, ez zegoen hainbat gauza, eta orduan bide bat egin dugu, eta egia esan gaur egun gero eta handiagoa da bai webgunealetik eta Euskal Etxeen eta Euskal Kulturaren presentzia interneten, eta gero eta gehiago sare sozialen bidez. Hau da, lehen beharrezkoa zen webgune bat izatea, Euskal Etxe bat horregatik gaur egun Facebooken bidez eta Twitterren bidez eta beste sare sozialen bidez askoz ere, hau da, ez da behar hainbeste hor egoteko, eta gero eta gehiago dira Euskal Etxeak hor daudenak sare hauen bidez. Zer eskaintzen dio euskalkultura.comek erabiltzaileari? Eskaintzen dio hurbiltasuna, hau da, urrun eta hurbil gaur egun internet medio, kontzeptu horiek aldatu egin dira, eta hurbiltasuna,
eskaintzen dio erantzutea dituen kezkei eta dituen galderei, ezta? Hurbil gaude, badugu komunikabide gisa eta berri emaile gisa dugun alderdi hori, baina baita ere, bueno, lagun gara, eta orduan bai euskaletxeekin eta baita ere jende partikularrekin, hainbat alditan ari gara erantzuten, ari gara laguntzen, ari gara bidaia antolatzen edo lankide izaten handik ona eta hemendik ara ariren jendeekin, beraz egiten duguna oro har da zubilan bat, ezta? Nola ikusten duzue euskalkultura.comen etorkizuna? Bai ilusio aldetik, bai jendetasun aldetik, bai jendearen partaidetza aldetik eta bar, ondo hornituta gaude, baina biztan da hori guztiak garatu ahal izateko dirua behar da, eta diru aldetik beti eskas. Orduan, planak biztan da, hor zabaitugu, indartzea egiten ari garena, azken denbora honetan urrats berriak eman ditugu eta Twitterren, Facebooken eta sare sozialetan bagaude, hor indartzea geure presentzia eta inglesezko atala potentziatzea, sustatzea helburu dugu eta gero Facebook eta Twitterreko horrek zadukan berehalakotasun hori, hor eduki aldetik gauza gehiago. Angel Lertxundik dioen bezala, internet euskal kulturaren 8. probintzia esan daitekeela uste duzue? Gero eta gehiago Facebook eta internet da oso importantea bazter guztietan eta baita ere biztan da euskal kulturaren eremuan. Orduan, lehen urrun zegoen eta hain ezaguna eta hain ez hain eskuragarri zegoen zerbait gaur egun eskuragarri da, gaur egun bapatean, hau da, ez dakiz zer gertatu egiten da Australian, ez dakiz zer gertatzen ez dakin nun, eta euskal kulturaren eremuan ere berehala hori badakigu, berehala harremanetan jartzerik ze badugu, eta egia esan foro hau berria da, oso positiboa da. Arlo pertsonalari dagokionez, zer ekarri dizue euskalkultura.comek? Alde batetik ezagutu ahal izan dut mundu oso bat, ez da hor dagoena eta gauza ederra da Australia joatea edo Ameriketara ipar-hego joatea eta askok edo entzun izan dugu euskerak Euskal Herritik kanpostu balio eta niri balio izan dit. Hau da, ibili izan naiz Australian, ibili izan naiz Hego Ameriketan, Ipar Ameriketan eta toki horietan guztietan euskaraz egin izan dut. Toki horietan guztietan topatu dudalako jendea euskalduna, amankomunean hainbat gauza izan ditugu, eta naiz eta paperetan eta haiek izan ez dakin nunguak eta ni ez dakin nungua, amankomunean mundu oso bat izan dugu, eta importanteagoa borondate bat izan dugu horri segida bat emateko, eta aukera bat emateko gaur egun Euskal Herritik kanpo dauden Euskal Herritate hauei segide bat eman eta garapen bat emateko, izan ere internetek gaur egun eskaintzen dituen tresna hauei esker.